Gernika Lumoko udalaren prentza iturrien arabera, datorren domekan, apirilaren 26an, 83. bombardaketaren urteurrena gogoratzeko ekitaldi simbolikoak izango dira. Esan behar da, ekitaldi simboliko hauetara jendea ezin dela joan. Hori azpimarratu dute Gernika Lumoko udal gobernutik. Apirilaren 26an, domekan, Jose Labauriari omenaldia egingo zaio 11:30 izen bereko plazan. Gernika Zarra, Historia, Taldea eta Gernika Lumoko udalak antolatuta. Ostean, 12 bueltan, Barrenkale barrenan, George L. Estirri omenaldia burutuko zaio. Arratzaldean, 4:00 gutxi aldera, 4 minutu ekimena burutuko da sirena eta kanpai hotzekin. Eta arratzaldean, 4:30 Gernika Lumoko udalak antolatuta, saioko hilerrian lore eskaintza simbolikoa burutuko da. Ekitaldietan ezin du jendeak parte hartu. Simbolikoak dira udalaren hitzetan. Eta egunari amaiera emateko Gernika batzordeak balkoietatik 9:30 kandelekin egiten den ibilbide isilaren antzerakoa egingo du. Jendeak beraz kalean bertan ezingo du parte hartu ekimen hauetan, udalak esaten duenaren arabera.